Igande heltzeko irrikaz daude Jurretan, izan ere, datorren igandean ospatuko dute Urrizena, 5 urtean behin ospatzen duten dantzari eguna. Azken entsegua dute gaur, eta hantxe da Lierni Agirrezabala. Zer moduz doaz prestaketak, Lierni? Arratsaldeon Xabier eta ikusentzuleok, primeran doaz, euririk ez baitu egiten ongi esan duzu Urrizena urrieko bigarren igandean ospatzen da orain 25 urtetik 5 urtez behin ospatzen da eta esan genezake dantzari eguna dela hemen Jurretan eta benetan asko gustatzen zaien eguna bertan biltzen direlako belaunaldi ezberdinetako dantzariak oraintxe ikus dezakezu entsegu orokorretan dabiltzala, geratu ere egin gabe eta antolatzaileetako batekin gaude, Eneko arratsaldeon. Arratsaldeon. Topera zabiltzate. Ikusten zaitut batetik bestera aginduak ematen. Bai, azkeneko momentuko gauzak zuzentzen eta aldan haite bentsat. Nondik dator tradizio hau 5 urtean behin Urrizena ospatzearena? Oindala 1979 urtien einaben baskari bat eta handik hartu zen ideia hau egiteko eta handik 10 urtera hasi zen eta oin ja da 25. urte hurrena. 25. urtea eta zenbatek hartuko dute parte igandean? Lehenengo eta behin dantzari dantza bain ikusten zabiziena, 158 dantzari eta gero gorulari dantzan neskak eta mutil engo dabiena beste 58 inguru eta gero bai beste horren beste ingo dabe estampi eta aurrezko eta txeskuen. Esan dugu belaunaldi ezberdineko jendeak hartuko duela parte dantzari direnak eta dantzari izan zirenak garai batean baitera. Bai, gaztienak eukingo dauz 16 urte inguru eta nausitzenak, 80tik gora bai. Eta aurten esan dugu lehenengoz, emakumeek hartuko dute parte? Bai, aurreko batzordetik hasi izan ideia hori jorratzen eta prozesu normal baten aurten zorionez neskak ingo da. Eskerrik asko Eneko eta zorte hon guztez zaitut lan handia duzu eta hartalde guztia kontrolatzen, Vale, eskerrik asko. Entzun duzu, Lierni, aurten neskek ere parte hartuko dutela, hortxe duzu aukera. Bai, ni dantzari izan dakoa naiz Xabier, ez dakit badakizun, Erakutsi ba, pixka bat, utzi mikroa. Gaur egile esan ez nago oso egoki jantzitan botekin ezin dute Gabriola handirik egin, ez pentsa. Urrengo batean, playera jantzi eta saiatuko naiz. Neskak 25 urte betetzen dituzte aurten, Urrizenarekin, esan dugu aurten lehenengoz, emakumeak eta noski emakume bati galdetu behar dugu, Zertza, zer moduz? Arratsaldeon, oso ondo. Lehen urtea, parte hartuko duzuela, zer iruditzen? Oso ondo, oso pozik. Gauza naturala esan, behar bada harinago helzikegen, baina heldudan momentuan heldudan, natural hartu du herriak, gu pozik, eta nik uste dut herritarrak ere orokorrean pozik daudela. Eskatzen zen gauza bat zen? Bai, baina ez dakit zelan esan. Hor egon da, ez ahots biziz eskatu dan gauza bat, baina hor egon dan kontua, bastar guztietan ari dalako zeo zer gertatzen, eta gurean zorionez oso gauza era naturalean sortu dan gauza izan da, eta herriak oso ondo hartu dugu, eta gu pozik. Pozten gara gu ere, mila eskertzi hortza, eta zorte honi ganderako estreineko zarituko zaretelako dantza. Eskerrik asko. Besan dugu, estreinekoz aurten 25. urte hurrena ospatzen ondutelarik, emakumeek parte hartuko dute, beraz esan genezake Xabier, datorren urtetik aurrera, Urrizena, hemetik aurrera, dantzari guztien eguna izango dela hemen Jurretan, Erki, datorren urtean ez 5 urte barru izango da. Hala da, 5 urtez behin ospatzen delako, horixe bera. Erki, eskerrik asko eta bihar arte, Lierni. Bihar arte.